adibidez Europan, honek Nazio Batuen erakundearen txoste honek aipatzen dagoena da, 157 dala basoa, eta Espainian 157 dala basoa. Nafarroan adibidez, behira bilin nintzen baita, eta 157 inguru zan. Beraz, datu honek apur bat buruan eukitea, komentauekena dela, debagoienako datua, Espainiako gana eta Europako batazbestekotik gora dauela, ez? Baso azalerari dago gixo. Azkenean, basoak zenbatak eixo, zenbat da hobeto, hori izango zen galdera, baina nik uste dut horretik beste galdera bat planteatzen dela zenbatak eixo, zenbat hobeto, baina zertarako, ez? Eta apurua galdera hortatik irakazten bagara, nahi guztaik esaten eta gure arloan asko komentaiken duen terminoa da basoen multifuntzionalidadea. Basoen multifuntzionalidadea, hitzak esaten dauen moura da, baso batek, ekosistema batek, kasu honetan basoak, hainbat funtzio betetzeko dakon gaitasuna. Funtzio horreik gizarteantzat ezinbestekoak dira, eta baita da ekosistema baten funtzionamendurako ezinbestekoak. Adibide batzuk jartzearen funtzioena. Samurrena edo guretzat ohikoena dana da elikagaiak eta egurran ekoizpena. Hori da basoak lehenengo etortexakun funtzio bat eta danok ulerketan duna. Baina baso bate beste hainbat funtzioa betetzen ditu. Adibidez, bioaniztasunan babesa, lurzoruaren babesa, uran erregulazioa, kliman erregulazioa, gure aisialdia, gure osasuna, ez? Beste honek izango zean multifuntzionalia aipatzen dugunean, funtzio horreik aintzat hartzeia, ez? Horreik adibide batzu besterik ez dira. Gertatzen dena, funtzio horreik aldi berian maksimizatzea, aldi berian bateragarri ikia ez dela samurra. Eta orduan, funtzioak zelabait gizarte mailan jerarkizatu egiten dula. Adibide bat jartzearen, 20. mendean ziar, batik bat egur ekoizpena lehenetsi du, eta beste funtzioak, izan bioaniztasunan babesa, uran erregulazioa, o klimana, zelabait izatearen alde batera jarri du, ez? Gure ingurunean koniferak asko ugarixoa dira egur ekoizpenerako aproposagoak izan dialako 20. mendean ziar. Aldiz, hostozabalak gutxiengua dira, hostozabalak beste funtzio batzuk betetzen dituztelako, ez? Gure ingurunean batik bat gauze relazionatuta bioaniztasunan babesakin, o gure aisialdiakin, ez? Orokorrean geixo faten gara hostozabalen basotara, konifera basotara baino, astebukara baten, espazio baten mutera faten garenean adibidez, ez? Koniferak asko ugarixoak izatea hostozabala baino, gure kasuan emuten da moura, hor paseien dana multifuntzionalea bidarrean kontrako egiten dula. Egiten dula funtzio batzutan asko zentratu. Eta hori da, adibidea jartzearen apostu bat egiten dunia moura, ez? Guk bota 100 euro dakula, eta 100 euro jolasten bu dana batera, garai honetan oso ondo urten leke, baina garai txarretan 100 euroa galduko. Ez? Apur bat hori izan da koniferakin gertatu dana, edo gertatzen da behiena, ez? 20. mendean apustu hori oso ondo urten xaku, koniferak asko ugaritu dira, baina gaur egun klima aldaketaren testu inguruan agian apustu hau peligrosua da. Adibidez, 2018an, nik uste danok gogoratuko gaela, zela etorri zian izurrite batzuk, gaur egun ondiokan nabarmenak diala, gure ingurunetan, eta batez be koniferari eragin otala. Orduan, kopuruak, konifera asko egotiak, esan nahi dau, izurrite hori ongo baten bi ongoen eraginez, batik bat, asko zabaldu zala. Ez, gure ingurunean. Orduan, konifera ugari eukikia, koniferikiko apostu oso handi bat ikia, azalera handi bat okupatzeak, esan gura buena, zela bai zaurgarritasun bat, areagotzei xauela ingurune bati. Aldiz, guk baldin mageukan koniferan 100 bat, hostozabalen beste 100 bat, ez, orekatu hau dana, hor gertatuko zan, baso batzuri eragingo hostela, eta beste batzuri ez. Eta nik pertsonalki uste dut bai dela apustu seguru haua, izan be, ez dakigu zetorriko da. Gutxi gora bera, badakigu klima aldaketan, naiz eta gaur emitikiari jare, klima aldaketan onjokan gora egingo dauela, badakigu gutxi gora bera zetorrikoan, baina ez dakigu zehazki zer gertatukoan. Orduan, ni zentzu horretan askoz konservadorio naiz, eta uste dutena da, oreka horrek gizarteari erresilientzia handixean mugiagoela. Orduan, nik uste bai dala apur bat berpentsatzeko garaixa kontuan izan da gure biharrak beste batzu diala hausnartzeko garai bat zer lehenetxi behar duen. Eta uste dut importantea labaikia aipatzea
ez dala burruka bat, ez dala Ostozabal koniferan zen alde zauz, ez doia, ustot burruka horreik antzua diala, nik ustot gehiago dala hausnartzeko garai bat, eta, gaur egun zeintzu diak gizarteakon erronka. Erronka hortarako, ze kudeaketa, ze espezie, kasu honetan, lehen etxi beharko ditugu, ez? Eta hori izango zela apur bat gaur egun tokaitxexakuna. Ustot garrantzitsua da aipatzea lehen klima aldaketa aipatuot, eta hemen aipatzea lurrera bileretan ematen dian aldaketak eta baita espezie inbaditzaileen kontua, ez? Lurrera bileretan ematen dian aldaketak aipatzen dugunean da, adibide bat jartzearren, lehen imaginau daigun baso bat edukala, eta gaur egun hiri eremu badaku, herri eremu bat, hor lurrera bileran aldaketa bat egon da, ez? Basotik herrira pasau da, edo lehen ekasal eremua sana gaur egun baso bihurtu da, hor aldaketa bat egon da. Hor, bisualki, zuaitzez betetako ekosistema bat izan arren, ekosistema hori goitxi bera guztiz zeharo aldatu du. Lehen, imaginau, pagadioa geukala, pagadioa izoindu inula, eta oin landatu dula konifera landaketa bat. Naiz eta berdin zuaitzak egon, guztiz eraldatutako ekosistema bat izan da. Eta lehen geukan funtzio batzuk, gaur egun beste batzu daku ekosistema mailan, ez? Eta hori izango esan lur erabileretan ematen dian aldaketak kontuen hartuta. Eta aldi berian, espezie inbaditzaileen kontua be, ez garrantzitsua dela. Espezie inbaditzailea dira, oroar kanpoko espeziea dianak, bertako tubiken dianak, eta bertako espeziei zela bai negatiboki eragiten doztenak. Adibidez, gure ingurunean, onjokan debauenan oso guarixa ez da, baina ikusten da, adibidez, eukaliptoaren kasua, ez? Bi adibide honek, lur erabileretan emoten dian aldaketak, espezie inbaditzaileenak, lehen aipatzen hemen klima aldaketak, honi dira, guk deitzen dozteu aldaketa globala, ez? Aldaketa global horren adierazle batzu. Kasu honetan, 3 adierazle. Aldaketa global honek, adierazle gehiago dako, baina dira 3. Eta aldaketa globala deiketan xauen honi, da mundu mailan emundan aldaketa bat, eta gainea oso epe motzian, azken 200 urtetan emundan aldaketa bat izan dalako, ez? Usteot garrantzitsua dela kontuan hartzea, naiz eta landaketak egin, kontuan izan behar duguna dela, basoa oso ekosistema komplexua dela, eta dakun ezagutzarekin ez garela gai, baso bat bere komplexutasun dan horretan sortzeko, ez?